Zuaitzak eta joiarrak, zuaitzak eta gaztak, alfombrak eta zapatak, tankak eta barazkiak, homen zizonen pikamak, goribak eta zuritak, eta laginen kioskoan, gazet eta gazetak. Elkartasuna ezinbestekoa da, baina ez da nahikoa. Konpromiso pertsonal eta kolektibora pasatzeko garaia iritsi da. Borrokak aurrera egin behar duelako. Lehenik eta behin, gure eskerrik beroenak gure eskubide zibil eta politikoen aurkako eraso berri hau salatzera etorri zareten guztioi. Eta nola ez, gure elkartasunik samurrena, atxilotuak eta espetxeratuak izan daitezkeen 9 gazte donostiarrei. Atxiloketak, inkomunikazioa, tortura edota berme juridikorik gabeko epaiketak eguneroko ogia da gazte independentista askorentzat. Euskal Herrian, 10 dira segiren pegatinak izatagatik atxilotu dituztenak, edota epaibidean daudenak. Gauza bera gertatzen zaie mobilizazio legaletara deitu duten pertsona edota kolektiboekin. Hauetako batzuk urteak pasa behar izan dituzte kartzelan. Beste batzuk estatuaren kalabazoetan daude. Eta nahikoa ez balitz, gehiago dira oraindik kalean, baina epaiketaren zain daudenak. Horregatik, guztiarengatik, irmoki eta indarrez, nahikoa da esan beharra dugu. Borrokara deia luzatzen diegu. Aitortu behar dugu, egiten dugun deia erronka argia dela. Izan ere, guztion eskubideen defentsa guztioi dagokigun lana baita. Denon ardura da helburu hori lortzeko beharrezkoa den presio soziala sortzea. Historiak erakutsi digu eskubideak eskuratzeko borrokatu behar dela. Herri ukatu bati ez baizazkio inoiz bere eskubideak oparitzen. Berreskerotu ditzagun, beraz, sekulan galdu behar izan ez genituen eskubide horiek. Gauzak horrela, datorren larunbatean, apirilaren 13an, arratsaldeko 5etan, bulebardetik abiatuko den manifestazioetarako deia zabaltzen dugu. Lehenik eta behin, Donostiako herri mugimenduaren izenean, gure babesa eta elkartasuna Donostiako gazte auziperetuei eta bereziki behatzi kondenatuei. Momentu gogorrak eta inpotentzia gehiegi horrelako gertakeren aurrean. Bada garaia pauso barriak emateko, herri harresia eraikitzeko bidean, gure herriko gatazka politikoa konpondu nahi badugu, ezin dugu onartu inor gehiago kartzelara eramatea. Kartzelak ustutzeko garaia da, ez hauek betetzekoa. Guk gure prestutasuna adierazi nahi dugu bide horretan, gure aletxoa jarri nahi dugu. Horretarako, aske egunea antolatu dugu. Bertan, herri harresia irudikatzea da helburua, eta etengabe, egunak dituen orduak elkartasunez betetzea. Bertan, txarrak, bideo emanaldiak, eztabaidak, tailerrak eta abar antolatuko ditugu. Horregatik, deialdi zabala egin nahi dizuegu, edoztela aportatu dezakeen edonori, gure aske egunean parte hartu dezan, eta gurekin batera herri harresia eraikitzeko. Gu gaurkoan, esan nahi dugun gauza bakarra, kondenatu gaituztenen izenean, hemen ekarri dugu Tribunal Supremoaren sententzia zikin hau, eta esan nahi dugun gauza bakarra da, ez dugula onartzen, ez dugula legitimo hartzen, guretzako hau fascista izaera bakarra duela, Estatu Espainolak duen izaera fascistaren oinarria dela, eta kostatuko zaiela guri eramatea. Kostatuko zaie, eta herri guzti hau hemen ikusita gurekin, are eta gehiago. Eskerra guztioi, eta hau da guretzako sentitzen duguna mierda honekin.
Notak irabazi arte!